Gure mileniala. Bena, justa egetan. Venga, hasiko gara orduen, atrileko gatikeko oiko osoko bilkurari hasiera emango dotzegu. Gai zerrendako lehenengoko puntua, arteko akta onartzea, ala badagokio. Badau zeu zer esateko honen inguruan? Ez? Bale, orduan bigarren puntura pasatuko gara. Alkatetza dekretuak, honen barri apirileko informazio batzordean emon genuen. Beraz, ontzat ematen da baita ere, eta hirugarren puntura pasatuko ginateke, itxitako ekitaldien erresultak araztea. Honen ganean bebai, informazio batzordean auki genuen eztabaida edo azalpen guztiak eman ziren, segundutxu bat, iriz diktamena eskuragarri aukiko dut orain. Esan bezala, dagozkion azalpenak izan genituen, aholkularitza ekonomikoa ematen dozkun enpresaren bitartez, bertan eztabaidatu eta diktamen bat urten zan batzorde horretatik. Eta hauxe da. Itxitako ekitaldien erresultak araztea, zioen azalpena. Itxitako ekitaldietako sarreren eta gastuen emaitzak arazteko erabakia proposatzen da. Kontabilitatean kobratzeke dauden saldoak eta itxitako ekitaldietako ordainketak bezala agertzen direnak. Aintzinako saldoak dira. Kobratzeko eskubidea sortu ez den diru laguntzak dira, eta beste kasu batzuetan kontabilitateko erroreak. Araztu beharreko saldoak hiru kontzeptutan sailka daitezke. Batetik, zerga zorren ondoriozko saldoak, bestetik jasotzeke dauden diru laguntzen saldoak, eta azkenik ordaintzeke dauden obligazioak. Deuseztatu beharreko kopuruen laburpena hauxe da. Ekitaldi itxietako kobrantza eskubideak 219.686,21 euro. Ekitaldi itxietako ordainкета bete beharrak 3,71 euro. Bosketa, aldeko boto bat, Bilduren 2 aldeko boska eta EAJaren 4 aldeko boska eta abstentzioak GTIko 2 eta EAJko bat. Beraz, diktamena aldekoa izan zan eta gaurko pleno honetara diktamen hau mahaigaineratzen dugu, bertan jasotakoa bosketara jartzeko. Beraz, bosketara pasatuko gara, Bildu? Bai. GTI? Ez. Eta EAJ? Bai. Ez dakit talderen batek bere boskaren inguruko azalpenik edo eman nahi badauen? Bai, Bildu? Bai, gu zalantzan egon gara, diktamenean baietz esan genuen, zalantzan egon gara abstentzioarekin, kontua da itxitako ekitaldiak direla, hor bada oso, ia 20 urte atzera egin dugu zenbait kasutan, eta bada momentua hori nolabait itxita eta horretan usteko. Oso, ondo, eskerrik asko. Ez dakit GTIk bere boska saldu nahi badauen? Ez. Oso, ondo. Orduan, gai zerrendako 4. puntura pasatuko gara. Bazkegurren alegazioak 2021ko otsailaren 26an hasierako onartutako Gatikako udaleko udal titulartasun eta administrazioko bideen erabilera arrunta eta berezia arautzen duen ordenantza arautzailearen aldaketari. Gai honen inguruan bere bai, apirileko informazio batzordean azalpenak eman ziren eta eztabaida izan genuen, puntu honen zergaitiaren inguruan, pasadan legealdiko ordenantza bat daukagu, saken inguruan eta bestelako aldaketa batzuk egin dira azken urteetan, baina bai detektatu izan dugu, erabilera publikoko bideetan, bestelako neurri batzuk hartu behar zirela berme gehiago izateko, gero batez ere hauen konpontzeari begira. Hori dala eta
moldaketa proposatzen zen, ez dut aurkitzen dokumentua, hori dela eta aldaketa batzuk proposatzen ziren ordenantzan, batzordean azaldu zirenak, aldaketa horiei Baskegurrek alegazio batzuk egin ditu, eta udal gobernuaren partetik alegazio horiei erantzun bata edo bestea proposatzen zen. Kasu batzuetan alegazio horiei oniritzia emotea eta beste batzuetan ezeskoa, argudio batzuekaz. Eta horren inguruan diktaminatu egin genuen baita ere batzordean, eta diktamen horretan jasotakoa gaur bilkurara ekarriko dugu bozketara jartzeko diktamena aurkitzen badut. Vale, a ver, señorri aldetan dago. Hemen dago txostena. Kitarena. Segundu bat, parkatu. Hemen dago. Baskegurren alegazioak 2021ko otsailaren 26an hasierako onartutako Gatikako udaleko udal titulartasun edo administrazioko bideen erabilera arrunta eta berezia arautzen duen ordenantza arautzailearen aldaketari. Zioen azalpena. 2021ko martxoaren 4ko Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaraman zen Gatikako udalaren titulartasuneko edo administrazioko bideen aprobetxamendu berezia arautzen duen ordenantzaren aldaketaren hasierako onespen iragarkia. Aztertuta informazio batzordean Baskegur elkarteak 2021ko martxoaren 26ko 0403 sarrera erregistroaren arabera aurkeztutako alegazioak. Bat, Baskegurrek eginiko 2,4 eta 5 zenbakidun alegazioak aintzat hartzea eta horren ondorioz hurrengo aldaketak proposatzea. Leixuri, 2,4, ez 2,4. Parkatu. Baskegurrek eginiko 2, 4 eta 5 zenbakidun alegazioak, parkatu. Aintzat hartzea, eskerrik asko idazkari. Eta horren ondorioz hurrengo aldaketak proposatzea. 7. artikuluan, tasen inguruan, zur ateratzea, zuaitzak mosteagatik, laburtu egingo dut, bale? 0,62 euro metro kuadro errealak. 8. artikuluan, fidantzaren inguruan, garraiatuko den volumenaren eta egingo den distantziaren arabera kalkulatzea proposatzen da, eta fidantza izango litzateke 850 metro kubo errealak arte 2.000 euro. 850 metro kubo errealetik 1.000 metro kubo errealak arte 3.000 euro. 1.001 metro kubo errealetik 2.000 metro kubo errealak arte 5.000 euro. 2.001 metro kubo errealetik 4.000 metro kubo errealak arte 9.000 euro. 4.000 metro kubo errealetik aurrera 15.000 euro. Gero ere bai, baso aprobetxamenduen kasuan urteko fidantza jarri ahalko da. Kontratista berak udalerrian egiten aprobetxamendu guztiak estaltzeko. Fidantza hori 18.000 eurokoa izango da. Bestalde, Baskegurrek eginiko 1 eta 3 zenbakidun alegazioak ez onartzea. Agenda 21ko teknikariak bere txostenean aipatzen dituen arrazoiengatik. Batipat, aprobetxamendu ezberdinak bereizteko ezgaitasuna eta Mungiako eta Gatikako errealitate eta ezaugarri ezberdinek indartzen dute Gatikako udalak fidantza kopuru ezberdinak edukitzea eta ez Mungian pareko fidantzak ipintzea. Bozketara jarri zan diktamen hau, aldeko boto bat, Bilduren boto 2 eta EAJaren 4 boto, eta abstentzioak GTIren 2 boto eta EAJaren boto bat. Beraz, diktamena aldekoa izan zen, eta gaur hemen plenoan bozkatzeko proposatzen duguna da diktamen honetan jasotako berbera. Beraz, bozkatzera pasatuko gara, Bildu? Bai. Vale. GTI? Ez. Vale. Eta EAJ? Bai. Beraz, onartuta geratzen da. Taldeek beraien bozkaren inguruko arrazoiak edo azalpenak eman nahi dituzte? Ez, alperriko azalpenik ez dute eman gure. Vale, oso ondo.
Barriro ere gai zerrendara pasatuko gara. Entxo lehizuri, bai. Bai? A ber, orduan onartu egiten da diktamena, eta, bueno, berez, bertan ezagitakoa, aldaketa horiek jasoko dira ordenantzan. Hori da. Hasierako erredakziotik, eta bazkegurri bere erantzun goiako, bale? Eta hauek, honek aldaketak bidaliko dugu Bizkaiko aldizkari ofizialera. Oso ondo. Publikatuta gero zenbat denbora egon beharra daukate, hilabete, Iker? Indarrean sartu ahal izateko, publikatuta zenbat denbora? Segun ley de bases, 15 días. 15 egun, bale. Norbaitek reklamazioaren bat egite badago, nakizu. Bale, ez, baina justo orain maiatzean hasten danez barriro be, sakak eta horrelako behimenak eskatzeko, beitu, justo pare horri ibiliko gara. Bale, oso ondo, eskerrik asko. Eta gai zerrendako 5. puntua, eskaerak eta galderak, badau zeu zer komentateko honen inguruan, galderarik egiteko edo eskaeraren bat egiteko. Bueno, honi komenta gure dutena da, oin Samarko egunean, zelan, bueno, suertez herritik ibili naz, eta ikusi dut betiko asuntu, ez? Hori estanko alboko pasoko asuntu. Jenteak aparkaten dugu zerian, azera amaitzen da hor kontenedoratan, eta gero herriratzeko ez dago zerik, eta bueno, hor karraderan, eta jentea sustukaz, eta paso zebra biderik ez dagoela. Bakarrik komenteu, erre ikusten dut dela arazoa jarraitzen duen. Bueno, zuek esan informe tekniko arabera, no conviene. Vale, agur. Iker, barkatu, Mikel, totalmente legitimoa GTIk egiten dauen eskaria, baina guk bere uste dugu gure erantzuna legitimoa dela. Zebrabidea badago. Estanko bide parean ez atzeko partean, garaibiden. 5 metro atzerago zebrabidea dago. Eta hortik gurutzatu daiteke, azeratik Gordotxura arte joan, da Gordotxutik Elizaurrean beste zebrabide dago semaforoarekin. Berme eta seguridade guztiegaz. Estankotik kontenedoretara ezin da kurtzatu. Ezin da kurtzatu. Lehenengo eta behin ez dagoelako semafororik, zebrabiderik oso arriskutsua den kurba bat dagoelako, eta zebrabide edo semaforoa jartzea gure teknikari guztiek esterea ikusten. Komenigarria ez dela esaten dute oso gune arriskutsua dalako, beraz, guk hori mantentzen jarraituko dugu. Bai, Amaia. Ni ere salatzen. Oso ondo. Bai, Amaia. Bai, lehizuri edo nintzegia COVID-en arrazoan bat edo badeko zue, klaro, herriko alboak itxita daude eta aia zer. Niños. Bai, minuto y resultado. Onintze, bueno. Batzordea, osasun batzordea izan du aste honetan onintze gainera. Bai, justo hori lehizuri dinona. Astelenean egon gitzezan... Eko moduen iken dau, onintze. Uste dut ja, bai, alkarren alboan gauz eta akopleken direz mikrofonoak. Bai, hori komenta dauena lehizuri. Justo astelenean egon gitzezan osasune komisioa batute, medikuagaz, eta, bueno, justo momentu horretan entera gitzezan zelan mugi ja semaforoa gorrian jartzen zan, eta, bueno, gatikek momentuz dakon inzidentzi manteniru iken da, baina bai komenta usoskun medikuek, eta zauzat berantzara indau, baina, bueno, bai komenta usoskun medikuek, klaro, mungi eta ingiru gorrin egote, gutza bere ez dala ona, zeakagune auzotarran eta jenten trafikoe batetik bestera beti ekarten dauela, hori, inzidentzia altuagoa izatea, edo, bueno, hor dauela, ez? Orduan, kontu handiez jarraitu behar dugula,
eta bueno, datuek egunen bidaltzen dozkuez, eta momentuz, gatik ondo dau, baina badinotzutez, akaboen emuki gorrien egotea, guretzat amenaza bat da. Orduan, jarraitu behar dugule ari. Gero bebai komentau, hori bakunak txartoak direzela eta, bueno, gure jentea beste herri batzuetako moduko aurrera doaz bakunazioak, eta AstraZeneca jaso zutenak, udaletxeko langileak AstraZeneca jaso zutenak, bai ailegada zule eudeleko notifikazio bat esaten, oraindik ez dauela argi AstraZenecaren bigarren dosia emongo dotzen ala ez. Hori da akabuko barriak dakurzena. Ondino baloreaten dabiltzela emongo dotzen ala ez AstraZenecako bigarren dosia gure pertsonei. Bai, komentaten ari dazte alkatea eta Holanda hori be komenta zauen medikuek, Janssen txarto barria bebai hasi direzela ematen eta gure herriko jenteari bere bai, hori adin muga batetakoa bebai hasi dakea zenuten hau txarto berri hau. Orduen, bueno, hori kontuz jarraitu behar dugula, egunean datuak ikusten gauz, eta, bueno, horren arabera, gupe bai jokatzen dugu era batera edo bestera, ez? Eta hori da maila dauena. Bai, ondo. Beste gauza bat leizuri, Alberto, red elektrikako... Bai, gaur arrastiko 7 gauz beratuta. Nik proposamen bat, bueno, bilera horretara proposamena eraman nahi dut, baina gaur ere zuekin partekatu nahi dut, gaur osoko bilkuran. Eta bada, ia komenigarria ikusten duzuen batzorde horietako akta izan daitekeen laburpentsoa edo webgunera ere igotzea. Interesatuta dauzenek ere, ikus dezaten zenolako jarraipena egiten diogun udaletik, udal taldek proiektuari. Orduan, bai eskatzen duena, gutako batek egindako laburpentsoa izan daiteke hori, gero webgunera igotzeko. Ez dakizelan ikusten duzuen hori, aukera da, edo horretarako. Bai, ez dago arazorik. Efectivamente, red elektrikako proiektuen inguruan nobedadeak daude, red elektrika gurekin jarri zan kontaktuan batzar bat egiteko, gainera bidali eta urrengo gunetarako ja deialdia nahi zuela, informazio bat helaraziko zala eta eta horren gainean informatu nahi gintuztela, batzarra egin aurretik beraiek ja informazio hori herrian zabaldu egin dute, etxe batzuetan eta auzo batzuetan informazio hori lehenago jaso genuen, gero batzarra izan genuen telematikoki, udal honetako zinegotziek ere zen guztiokaz, eta horrezan zuzkuen eurek aurrera joateko asmoa daukatela, baita ere proiektuaren ja zertzela da batzuk eta barrerako utzi euskuen, non joatean nahi duten konbersora planta hori, trazatua zein izango zen, ibilbidea zer izango zen eta más o menos ja nahiko definituta, zeintzuk plazuak aurre ikusten dituzte eta zeintzuk pausuk emongo diran, eta laizter, alegazio tarte bat ere zabalduko dela, guri udalari ere alegazioak egiteko tarte emongo digutela, beraz, oraindik ez digute zer bidali, horre itxaroten ari gara, eta altzen danean, gure teknikariekin baloratuko dugu, eta beti bezala, eta gozkion alegazioak egingo dizkigu proiektu horri, eta efectivamente, gero horrelako informazioa eta daukagunean, plataformarekin partekatu egiten dugu, eta batzar bat daukagu gaur arratsalderako deitua. Orain arte, modu ofizialean eta udalera sartutako informazio guzti hori, webgunean igo egin izan dugu, proiektuen inguruan dagoen karpetatxo batean, ez dugu txarto ikusten guk plataformarekin daukagu hartu eman horietan hitz egindakoa jaso eta bertan ere eske egitea, nork jasotzen duen, izango litzateken ez dakite langile bat izan behar, langile hori gonbidatu beharko genioke, edo gure artean egin badezakegun, eta gero gure artean adostu edo baiezkoa eman bertan jasotakoari, eta gero arratsaldean hitz egingo dugu horretaz, baina gure partetik behintzat arazorik ez dago. Da, ikusiko dugu.
zer datozen, baina antza mugimentua dago, hilabete hauetan, eta, bueno, udala barriro be, prest jarri beharko da, daukazan baliabide guztiekaz, aurre egiteko, datorkigun guztiari. Beste zeu zerbadeko zue komentateko? Holan izen da, pirileko bilkurari amaiera emango dotzegu, eskerrik asko dan hori, asko jagon, eta, bueno, laster arte, laster batzordeko kiko duguz barriro, así que, laster arte. Agur.